Orduan, adiketa horietan ikusiko dugu nola atseman funtzio afina baten espresio algebrikoa, irudikapen grafikoa da zuzen bat. Beraz, horrek eran nahi du, funtzio A dela funtzio afina. Orduan, bere espresio algebrikoa izango da, F isa berdin A isa gehi B. Eta atseman behar dugu A eta B. Orduan, A atsemaiteko, beraz, isaren koefizientea atsemaiteko. Osatuko dugu, kalkulatuko dugu zatiki bat. Zatiki hori nola osatu? Begirazazu hemen, atseman dut hemen puntu bat, zuzenean ez dagoena, eta bi puntu zuzenean direnak, M eta N. Beraz, hiru puntuiek osatzen dute hiruki zuzen bat. Eta guai, begiratuko dut M-tik puntu berri araino zer da mugimendua. Orduan, ikusten zu jesten naiz, beraz, beiti joten naiz, beraz, ene mugimendua eranen dut, kontutan hartuko dut. Orduan, jesten balin bada negatiboa izango da, igotzen balin bada positiboa izango da. Beraz, ora, eta hori emanen dugu zenbakitzailean. Izendatzailean eranen dugu zer da mugimendua horizontala, eran nahi du, eskuin eruntz edo esker eruntz. Beraz, eskuin balin bada positiboa edo esker negatiboa. Gehiago da, segitzen balin badugu absisaren gezia positiboa, alderantzizko norantz hartzen balin badugu negatiboa. Eta beraz, zatiki honek emanen digu koefizientea. Gero, B atsemaiteko, nahiko erresa izango da, begiratuko dugu hemen zuzena nuen ebakitzen duen ordenatu ardatza eta ebakitzen duen puntuaren ordenatua izango da gure B. Orduan, konkretoki hemen badugu AB zuzena. Orduan, nola egin? Beraz, zer dugu? Irudikapen grafikoa da zuzen bat, beraz funtzio afina da, beraz espresio algebrikoa A isa gehi B moduko da. A, zer da? Orduan, zenbat jesten edo igo garen atik beruntz joateko, beraz hemen badugu kensei, beraz zenbaki hori emanen dugu zenbakitzailean. Eta, gero, begiratzen dugu, markatu, horizontalki zer da mugimendua, orduan ikusten duzue, segitzen dugu absisa ardatzaren gezia, beraz positiboa izango da, eta kontatuko dugu plus hiru. Eta zenbaki hori ezarriko dugu izendatzailean. Eta beraz, minus 6 zati plus hiru izango da gure koefizientea. Laburtu, simplifikatu, atsematen dugu minus B. Minus B arentzat. Y, B, begiratzen dugu zuzena nun ebakitzen duen ordenatu ardatza, hemen, eta atsematen dugu beraz zazpi. Orduan, zazpi izango da gure B. Orduan badugu A minus B, B plus zazpi, beraz, funtzioaren espresio algebrikoa da minus B isa plus zazpi. Beste zuzen bat, hemen markatu, bi puntu beti, zazten dut ene zuzenean, orduan puntuiek izan behar dira ongi ezagutua. Adibidez, puntu horren absisa ezagutzen dugu, karatu kopuru hemen erreski kontuantzen dugu, eta hemen, biztan da, ordenatua bat erreski atsematen dugu. Orduan, betiko desmartxa, irudikapen grafikoa da zuzen bat, beraz, funtzioa da afina eta espresio algebrikoa da A isa gehi B. Orduan, atsemaiteko koefizientea, beraz, joateko emetik ene arte, begirazazue, lehenik igotzen naiz, beraz, zenbatez bostez, beraz, ezarriko du gehi bost, eben, kusiko duzuen bezala, zenbakitzaien gehi bost. Izendatzailean, beraz, begiratzen dut, zer da bidea joateko A arte, orduan, segitzen dut absisaren gezia, beraz, positiboa, eta da plus hamar. Orduan, koefizientea izango da, simplifikatuz, erdi bat, badut koefizientea. Y, B, begiratzen dut zuzena nuen ebakitzen duen ordenatu ardatza,
eta punturen ordenatua, erran baita hemen minus bi, izango da B, gure B. B da minus bi. Beraz, funtzioaren espresio algebrikoa izango da erdi isa ken bi. Beste funtzioa, kasu honetan ikusten dugu gure zuzena berrizia da, zen eta pasatzen baita jatorrizko puntutik. Beraz, irudikatuko du funtzio lineala. Eta funtzio lineal baten irudikapen espresio algebrikoa da f isa berdin a isa. Beraz, bakarrik koefizientea txeman barko dugu, barkatu, hemen, a. Orduan, beti bezala egin dugu, sortzen dugu hirugarren puntu bat hemen izaiteko hiruki zuzen bat, emetik ene arte, zer da mugimendua. Lehenik abete, kasu honetan hasten dut ezkerretik eskuinera, horizontalki. Baina zenbaki hori ezarriko dugu, barkatu, hemen izendatzailean. Positiboa zenbatez bederatzi, beraz gehi bederatzi, beraz bederatzi zenbaki hau joango da izendatzailean. Bigarren zenbakia da mugimendua vertikala, da minusei, eta zenbaki hori joango da, ikusten duzuen bezala, zenbakitzailean. Badugu beraz gure koefizientea, minus 6 bederatziren, simplifikatuz egiten duena minus bieren. B da 0. Orduan, funtzioaren espresio algebrikoa da f h isa berdin minus bieren isa. Beste funtzio bat, P. Orduan, ikusten duzue bere irudikapen grafikoa dela zuzen bat ez dena pasatzen jatorrizko puntutik. Beraz, f funtzioa afina da eta bere espresio algebrikoa da f isa berdin a isa gehi b. Behar dugu atseman bere koefizientea, isaren koefizientea a. Orduan, ikusten dugu, badugu bi puntu, eme, ene eta atsematen dugu beste bat lortzeko iruki zuzen bat. Eta hola, ongi deskribatzen aldugu mugimendua emetik ene arte. Orduan, lehenik atsematen dugu mugimendu horizontala, erran baita paraleloa, apisa ardatzarekin plus sortzi. Zenbaki hori emanen dugu, barkatu, hemen izendatzailean. Hoa ikusten dut mugimendu vertikala, da minus sortzi, joaten galerako beiti. Eta hau, zenbaki hori emanen dut zenbakitzailean, hemen. Hora, beraz, koefizientea da minus sortzi zati plus sortzi, egiten du minus bat. Hoai, B, begiratzen dut zuzena nun ebakitzen duen ordenatu ardatza, puntu honetan, eta puntu horren ordenatua da bi. Beraz, B izango da, bi, edo plus bi. Beraz, funtzioaren espresio algebrikoa da minus isa, minus bat isa da minus isa, gehi bi. Azken funtzioa, T. Orduan, T badu berezitasun bat, paraleloa da absisaren ardatzarekin. Beraz, zuzen hau ez da igotzen, ez da ez igotzen, ez beititzen, konstantea da, eta hola eranen dugu. Beraz, koefizientea 0 izango da. Eta bakarrik B atsemen barko dugu, puntu horren ordenatua. Orduan, soluzioa. Beraz, errandudan bezala, malda, azaldu behar dizuet, malda da isaren koefizientea. Beste izen bat erraiteko isaren koefizientea, 0 da. Eta berentzat, beraz, begiratzen dut zuzena nun ebakitzen dut ordenatu ardatza, orduan, puntu horren ordenatua da gehi lau, beraz, B da gehi lau. Orduan, T isa izango da 0 isa gehi lau, simpleki lau.